Baserrira goaz! Behin batean, hiri bateko auzo txiki bezain maitagarri batean eskola zahar bat zegoen. Zaharra zen, bai, baina inguruko eskola politena zen. Eskola hartan gela asko zeuden, baina guri ipuina Isone andereñoaren gelan hasiko da. Egunon. Esan zuen Isone andereñoak. Egunon! Erantzun zioten korroan eserita zeuden haur guztiek. Norbaitek badaki datorren astean nora joango garen? Galdetu zien Isone andereñoak. Orduan, beti bezala, saioak esku altzatuz berehala erantzun zuen. Bai, ni badaki, baserri batera joango gara. Bai, oso ondo, eta han zer egingo duzu, Galdetu zien Isone andereñoak. Jolasean ibiliko gara egun osoan. Esan zuen Magik ozenki. Egun osoan ez? Zuzendu zion Isone andereñoak. Norbaite badaki zer gehiago gina alden baserri batean? Animaliei janari eman, hortuan lan egin eta inguruko basoak bisitatu. Erantzun zuen Enekook. Horixe. Esan zuen Isone andereñoak. Eta gainera, antxe geratuko gara lo egitera. Baina niri beldurra ematen dit nire etxeko panpinari gabe lo egitea. Esan zuen Koldo guztiz kezkatuta, baina Isone andereñoak azaldu zion bera antze egongo zela, eta hori entzutean Koldo erabat lasaituta geratu zen. Hurrengo asteko astelenean eguna eguzkitzu esnatu eta baserrirako bidaia egiteko denak prest zeuden autobusean. Autobusa mugitu zen bezain pronto, Koldok eta Magik hasi ziren esaten. Andereño, andereño, zorabiatzen ari naiz. Orduan, Isone andereñoak arnaza hartu ondoren mikrofono hartu zuen eta horrela esan zuen. Norbaiti gustatzen zaio zorabiatuta bidaiatzea? Bai zera, ez da pentsatu ere. Erantzun zuten denek batera. Orduan, ondo eserita eta aurrera begiratzen joan beharko dugu. Horrela inor ez da zorabiatuko. Gehitu zuen Isone andereñoak. Handik aurrera, primeran joan ziren, abesten eta guztiz. Baserrira autobusez, baserrira goaz gu. Baserrira autobusez, baserrira goaz gu. Bidean baserri asko ikusi zituzten, baina autobusak aurrera jarraitzen zuen. Hau baserri hau! Esan zuen saioak. Zoragarria da. Gehitu zuen Enekook. Baserriko monitoreak oso jatorra ziren. Ume guztiak agurtu bezain pronto, baserriko gune guztiak erakutsi zizkieten, eta talde desberdinak antolatu zituzten. Egun osoan zehar, tailerrak eta denbora librezko uneak tartekatu ziren. Tailerretan denetarik egin zuten. Baserriko animalei janaria eman zieten eta kortak garbitu zituzten. Hortuan lurra prestatu zuten barazkiak landatzeko. Zaldien ezaugarri batzuk ikasi zituzten eta gero paseotzo bat eman zuten. Egurrezko altzariak egiten ikasi zuten. Energia berriztagarri batzuei buruz hitz egin zieten eta eguzkitik lortutako energiaren erabilera ikusi zuten, eta beste gauza asko ere bai. Eguraldia aurreikusteko tresnak, ogia nola egiten den, loreak zelan zaintzen diren, eta baita ere erleek eztia nola egiten zuten, dena oso interesgarria eta divertigarria iruditu zitzaien gure lagunei. Afaldu eta gero Isone andereñoarekin eta beste taldeko Agurne andereñoarekin jolas batzuk egin zituzten. Geroago denak pos-posik oheratu ziren. Beno, denak ez, argiak amatatu bezain pronto,
Koldoren ahotsa entzun zuten. Andereño, oso irun dago hemen, beldurtuta nago. Izune Andereñoa hurbildu zitzaion, eta burua laztantzen zion bitartean, bere ahots gozoarekin horrelase esan zion. Koldo, lasai egon, hementxe gaude guztiok, eta iluntasuna gustatzen ez bazaizu, begiak izten dituzunean, imagina ezazu ilargi bete-betea eta zuri-zuria, eta hortzadar magiko bat kolorez beteta. Lurretik ilargiraino doana, ikusiko duzu zein ondo egongo zauden. Zelako ideia ona, mila esker, Andereño. Erantzun zion Koldok. Gabon guztioi. Esan ziena Izone Andereñoak. Gabon, Andereño! Erantzun zioten guztiek. Gaua joan zen, eta egun eguzkitzu bat agertu zen. Bigarren egun horretan, basotik paseotzo bat ematera joan ziren gure lagunak. Alde batetik bestera, basoko animaliak eta landareak ikusten. Bapatean, jausitako zuaitz baten enborra aurkitu zuten bidearen erdi-erdian, eta bere azpitik soinu bat ateratzen zen. Txoritxo bat da! Esan zuen Magik guztiz emozionatuta. Bai, eta enborraren azpian harrapatuta dagoela ematen du. Gehitu zuen Enekok oso kezkatuta. Berehala Eneko saiatu zen enborra mugitzen. Animo, eutsi goiari! Animatzen zioten besteek, baina gehiegi pisatzen zuen berarentzat. Utzi dazu niri! Esan zuen Magik, baina gauza bera gertatu zen. Enborra ez zen mugitu ezta zentimetro bat ere. Gero, saioa legindu zen, eta baita Koldo ere, baina ez zegoen enborra mugitzerik. Triste eta isilik geratu ziren, baina bapatean... Zas! Maitagarri bat agertu zen, eta bere ahots magikoarekin horrelaxe esan zien gure lagunei. Banan saiatu zarete eta ezinezkoa da. Zergaitik ez duzue probatzen denok elkarrekin? Hori esan bezain pronto, maitagarria, zaz, agertu zen bezala, desagertu zen. Esan eta egin, denek batera hartu zuten enborra eta euren indar guztiekin. Dumba, enborraren erdiko zati handi bat mugitu zuten. Jepa, hurra! Ospatu zuten aur guztiek. Baserrira itzuli zirenean jai bat ospatu zuten. Karaokearekin, futbolinarekin eta dantzatzeko musikarekin. Hau festa hau! Esan zuten denek batera izugarrizko ilusioarekin. Ala basan, ala ez basan, sartu dadila kalabazan, eta atera dadila Uribarriko plazan.